Ni apur bat orientatzeko ze mailatako jentea dago, 3. mailatik gora guztiak? Berago? Bale, bueno, aleginduko naiz astiro hitz egiten, alegindu eta ulertzen ez badidazue, doro. Astiro, argitu hori. Orain arte nola? Ondo? Azteko. Frogatxu bat jarriko dizu. Igartizun bat. Abesti bat kantatuko dut. Bai? Eta txori bat. Deskribatuko dut. Euskal Herriak oso famatua den txoria. Bai? Eta deskribaketa egin ondoren, zuek, asmatu beharko duzuen, ze txoritaz ari naizen. Bueno, ez bakarri ze txoritan ari naizen. Ze koloretakoa den, handia edo txikia den, begiak nolako dituen, nola dabilen, abia nolako egiten duen. Punta, Zer koloretakoa, handia edo txikia den, nola dabilen, begiak nola dituen, burua, eta izena. Abesti ez da nik asmatutakoa. Esan behar da, abesti hau Mario Tañok egindakoa. Beraz, 19. mendean gaude. Eta bertso oso famasoak dira. Eta txoritxo bat eskribatzen dut. Ni asmatzen dut. Txorietan den txiki zuena da bera, gaztain kolore bakarrekoa nahi bada ez da ederra. Begiak argi, burua zapal, tentea aurrera, gorputza motza, hankak laburra, Zablokako ibilkera, zablapartako egalaria, eta kantari erkera, zablapartako egalaria, eta kantari erkera. Uda berria, lenda biziko, berea izaten da, agertuten da, ezaguterrez gorondiozko aurrera. Arbol gerria, muntzartiak, lekurik maitena, nahiete asko, ikusitziak, irizpidea dutena, esan ohi dute, zer konfidantza, zoritxarronen duen, esan ohi dute, zer konfidantza, zoritxarronen duen. Lertu duzu deskribaketa? Bai? Ez? Bueno, ze koloretakoa den behintzat? Marroia? Eta zergaiti dakizu dela marroia. Nik ez dut esan marroia. Oso ondo, gaztaina kolorekoa. Oso ondo. Bueno, adi egun zarete orduen. Bueno, gaztaina kolorekoa da. Dia txikia. Txikia. Gaztaina kolorekoa, txikia, begiak, argia, burua, txapa, mokotentea, aurrera. Gorputza, hankak, eta nola dabil? Saltoka, eta kantaria, nola kantatzen du? Oso ondo ez, da kantari ergela da, oso ondo, primeran. Bueno, esmatu duzu gehiena. Bueno, bat izuen nolakoan entzoria. Orduan, izena esatea bakarre falta zaizuen.
Txikia da, eta bita hemen daukat. Paperezkoa, arroio, txikia, eta ez pentsatu handiagoa den benetan be. Txepetxa. Honak ez da, txepetxa. Txoriri famaturik bada Euskal Herrian, hauxe, txepetxa, txoria. Beste batzuk beba daude, baina, famatuenak hemen ekarri. Txepetxa, txikia da, zalapartaria da, bazter guztienak itabil beti, eta hain berezia da, hain zalapartaria zen, behin, arranoa desafiatzera heldu zen. Antxe zebilen, arranoa, libeza da. Eta arranoari begira txepetxa, bere adarrean, saltoka. Eta lako baten, esaten dio, arrano, zu basoko egalaririk hoberen azala uste duzu, eta beti zabiltza hor, odeietan, arro, bueltaka. Baina gauza bat esango dizut, ni zu baino, garaiago, zu baino altuago, egan egiteko gainaz. Arranoari kostatu zitzaion bai, gure txepetxa lokalizatzea. Ikusi zuenean baditzu, kakanarru. Zer esaten ari zan? Zer esako du ba? Zu baino garaiago, egan egiteko gainezela. Baina, ez esalde lokeriri. Eta buelta emanda joateko eta ziren, zer? Beldurra ala. Horren beste desafiatu zuen, zen? Euskal Herrian gertatzen da, ez? Horako kontuetan hasten garenean, zer pasatzen da? Desafioa apostu. Nite zerretia, baina gauza guztiak apostuekin konpontzen ditugu. Apostua, arantxe gelditu ziren urrengo egunerako. Ia bietatik zeinek egingo zuen garaiago egan. Eta txerrele horretan, hasi ziren erako, hasi zan arranua, egan. Baina txepetxa da, bizia. Eta zer egin zuen? Arranuaren luma artean sartu ginen zen, bera konturatu gabe. Arranuak egan egin zuen bai, gora eta gora. Pasatu zituen zuaitzen puntak, duzen lainoetaraino, eta lainoetatik gora egan jarraitzen zuen gure arranuak aspertu zanarte eta ingurura begiratu eban erako. Zegoen txepetxik izan. Hontxe pentsatu zuen. Ni bai ganora bakoa. Zertarako inoten dio kasu alako kakanarru baltrar horri. Noa berantza, egin duten nire galdia, demostratu behar dena. Eta nekatuta bueltaz, berantzaz izan erako txepetxak lumartetik atera honen zen, pik! Eta beranoa berantzu ala, arranoari desafiatu. Arrano! Ikusten hau zuen nagoen? Nago hemen, garaien egan egin duena. Eta arraxe, engainatu hemen zuen, txepetxak, arranoa. Ordutik ona, errespetatzen du bai arranoa txepetxak. Txepetxak akina, arranoa respetatzen du, eta txepetxak bai. Eta txepetxa hau, bakizuen ez, nolako abiak egiten dituen bakizuen. Abia da, eta Pedro Mailetainok esaten digu. Abia egiten du, zulontxo batekin. Baina, beste zulo bat egiten dioatzen. Erasoa badator, haude egiteko. Eta Pedro Maile esaten ez duena, ez dakizenak egiztuen esaten behar txepetxak. Ez du, abia bat egiten. Ia 7 abia egiten ditu. Kunbaldi bakutzean, urte bakutzean. 4-6 abia. Eme bat entzat. Eta emeak okeratzen duenean bere txaleta, arrutzak errunten ditu. Baina ez pentsatu beste guztiak utzik izten dituenik, Besteetarako be, emeak aurkitzen ditu. Nik ez zelan atontzen dituen danak, hori beste kontu bat da. Bigilatu beharko dugu, baina txepetxaren abenturak hori dira. Eta txepetxarekin hasi gara, eta badaude txoriak Euskal Herrian. Txori famaturik bada, eta honek badu dakizu zein da. Andramari, esaera zarrak dino, Andramari Martikoz kuku,
San Pedroetan, muitu. Andramari Martikoan hasten omen da udaberria. Eta udaberrian etorten da, kuku, kuku. Eta kukua famatu da gurean, ez da? Zergatik? Zergatik da famatua kukua? Kukuaren inguruan, badaude gure kulturan hainbeste esaldi eta sineskera, ez da? Esaten badizute, ai, zuk ez duzu datorren urteko kukurik entzungo. Una edo txarra da. Hori go. Zertateriko bat hori da. Horreak ez du datorren urteko kukurik entzungo. Kukuak beti kuku. Beste batzuk esaten dute, 7 urte ibili zela eskolara ikasten. Da badakizu zer ikasi zuen? Kuku, kuku. Baina kukuak badauka konfliktoa. Borroka izugarri bat. Txorionak. Amillotzak. Amillotzarekin munduan dauka konfliktoak handia. Historia bat kontatzen da. Eta ez hori bakarrik. Historia hau dantzatu egiten da. Eta dantzatu bakizuen hor, bai baten gainean. Ezagutzen zuen dantza? Mai gaineko dantza? Horra horretu aristitxu batek kukuak kumeak egin ditu haute? Ez? Egin horrela, bueno, bai. Badago dantza bat, markina bizkaia, badago, zer bat, mai baten gainean. Esaten zuten, tradizioz udaletxeko goian egoten zelatan, batzen zirela, zinegotziak eta herrikoak, eta hori, bajan edanean, ritoaz. Esan bat mai buruan, pitxer bete ardo epini, eta beste guztiak, mai gainera egoten ziren, kantatzen zuten bitartean. Horra orgoiko aristitxu bate, kukuak umeak egin ditu haute, kukuak egin amilotza jan, hause bere kukuaren txoritxarra zan. Trabalin, eta gero bueltan, eta dantzatu. Tralairarandaira, eta horrela, danak pasatzen omen ziren tragotik. Gusten duzu ez? Ertigarria. Han, edan, dantzan dara batera. Bueno, ez dakit ezagutzen duzuen dantza hau, baina dantzatzeko bertso bat egiten dugun arren, benetan, historio bat kontatzen. Kukuak amilotzarekin zeukan konfliktu. Eta kantatu egiten da. Dago batzen ez historio guztiarekin. Eta zuek alba duzue, Orgoiko aristitxu baten, kukuak umeak egin gauzak hauten, kukuak egin amilotzatean, hause bere kukuaren zoritxarra zan. Eta ez bela mundu behar diazu. Tralalaralaira, tralalaralala. Letra erraza da, ez? Tralalaralalaira, tralalaralalaira, tralalaralala. Bueno, parte horretan, kantatuz aparte, hau, perkusioko instrumentoa erabiliko duzue. Bai? Bita edu. Tralalaralalaira, tralalaralala. Laila, ikusten gaiarekin, bai, saiatu bat. Bai, egin zuen bai. Kukuak konturatu zenerako.
bertxoriak falta ziren. Kukuak egin txopila basori, eta ezin aurkitu ume bat biziri. Eume jaleak aretz parti, ez duak entzen ez da muondi. Kukuak dirautzu, amoruz beterik, ez dizut utziko esun bat osori. Amiliotzak aretz barrute, zelan zartuko ainirari zuloti. Venga, enaz sartuko ez zulo horretatik, gaizto zita lorrek hori ondo datik, baina irtetzen badok aretz zulotik, ez aiz apartauko eriotzatik. Miotzanarri bere zuloan, jagoten eukala, jagoten eukala kukua alboan. Ojala dinio banintz kanpoan, bestela nireak egin du oingoan. Eta denbora pasatu zen, ja, uda berria pasa, uda kukuak alde egin behar zuen, eta alde egin orduko, ala zerako krudelkeria bota zion. Aitxorizantar bihotz bakoa, ondo mindu dauztak nere barrua, baina egina daukat juramentua, zeuri emateko kumen pakua. Eta gaxe, alde egin zuen kukua. Eta ordutik hona hor dabil kukua bueltaka urtero etorpen da. Eta urtero omen dabil kukuaren atzetik harrapatu ezinik. Agian horregatik ez du abiarik egiten, ezta. Eta erruten ditu arrautzak inoren abian. Hori da kukua. Bueno, txorien artean, bagabiltzala da, gaurko azkenengoa aurkeztuko dizuet. Hau bai badala madarikatua, Euskal Herrietan, mirua. Zaket inor baserri ingurukoa zareten, bas, ez ezta? Baserria, goian, ez? Bueno, mirua gazteleraz da Milano, harraparia da, eta oso txori beldurgarria da baserritarrentzat. Batez ere, egan ibiltzen dalako bueltan, eta txitak edo txitoak lapurtzen dituelako. Eta beti olioa bere txituekin dabilenean, miruarekin kontu zibile behar da. Bestela, laster eramango dizkizu eta. Bueno, Peru eta Mari. Zagutzen duzu Peru eta Mari? Euskal ipuinetan, daude pertsona ere, Andra Gizonak, danetan, histori guztietan agertzen dira. Bizkaian dira Peru eta Mari, bai? Batzuentzako bikote lelo bata, baina ez uste dut, dela gure bikote prototipo. Idazle lagun bati esaio gustatzen Peru eta Mariren historia, baina nik uste dut bere inguruan jaso direla gure kulturan elkeran, batez bere inguruan egin direla ipuin eta esan asko. Ezaunda asko. Bueno, egunaretan, Peru, etorren, basoan edo, egurretan edo lan eginda.
ja iluntzea zen, nekatuta eta gozetuta, eta alako batean basartu zanean etxetik zen, Mari, afaria prest dagoela zen. Pero itxaron egin beharko duzu pixkatxo bateaz, ez dit eman astirik prestatzeko, eta garbitu zaitez, eta laster egongo da. Baina, Andrea, gizo ez lan baraten nire gizona batzuetan, baina, egun guztia hemen etxean, lau lapiko mugitzen, eta lau trapo garbitzen, eta ondino, afarien Mari, eta ni hemen ator, gozeak akabatu beharrean egun guztia lanean egonda, eta zugon dio, afaria prepara bari, zer da hau? Lagoa gertatzen dira, zortxan. Orduan azkanean, bali beste isilik egoteko, eta perotu zanean, nintzen, Peru, isilik egona. Holi, beti kontu bat nire ez da. Ente egin goletik lan hori. Zoru da zondri, etxako lana. Lanik ez eterako. Bale, edazko. Hora gure duzu? Bihar, zeu edituko zaretzan, eta neu joango naz, zure lanak egiten. Formatuko dugu, ia, dagoen arrazoia. Eta alatzen izuten. Urrengo gunean, Mari, Peruke egiteko eukazan lanak egitea. Eta Peru editu zen etxeko gizon, etxeko lanak egiteko prest. Bai? Zer da etxeko egiteko? Etxeko egiteko. Marik, joan orduko txanzio Peru, bale ondo hau, zuen kargatuko zaretxean, beha, kontuz, ze mirua dabil egunotan, eta olioa txitoekin dago. Eta kontuz, ez da kontua txitagari gelditzea. Tranquil, hori konponduko ne. Hasi zan historia. Izan gure Peru bezperako harrikoa egiten, eta bezperako harrikoa edo fregadua. Fregatu, ez da dut zegoen izaten diote batzuk orain, nazte peselan ezak. Harrikoa badakizu zer den, ez? Harrikoa. Harrikoa egiten eta harrikoa egiten dagoela, hala non, azten den umean egarrez. Umea. Bada umearen gana. Eta umearekin presta uramea zaintzen dagoela, edo aldatzen dabilela, hala non, azten den beia morrosaka zerean, kortan. Mekatzen, malgo, behiaren gana. Umea berta bera itxi, eta uxeraren gana. Morrosaregoan behiaren gana. Zazu, igual kortatik aterako eta jarriko dut hemen beharra jandezan, eta, honi jarraituko dut. Barriro joan zen eskatzera, sukaldera, zizan, lapikoko egiten dagoen bitartean, zolako zaharata oliatokian. Oliatokian, kaso pasaten dene batzu, begiraten dugu, eta mirua bueltaka. Antia! Artu duzun, mirua, pozin, eta gora mirua nire guztien, umea gane garrez, behi ez dakit normal, lapikoa zutan, harrikoa erdi eginda, eta, orduan, badakatu zer erabaki eman gure Peruk, hain zurra da zen. Txito guztiak, ari batekin, bata besteari lotzea. Bata besteari lotu, eta horrela, ez ziren galduko, eta, lotu zituenan errosario bezala, hankatik, txito guztiak eta joan zen lanekin jarretzen, lanekin jarretzen, bai. Txerduera zenerako txitoa lotuta, lapikoa, zuta, erreta, umea, zugarrizko, goiti beha kakastuto umeko ditagoa, behia besartu zitzaion alboko terrenoan, alboko osokoaren terrenoan, eta osoko betorri zitzaion arrantzako, zelako liu. Bueno. Bien bitartean, gure Marikoa egin zituen lanak. Eta etorren etxera. Gainera, iniskori baino, harini, amaitu omen zituen lanak. Etxera bidean pentsatu zuen. Eina zainari joango etxera, zertatzen gure gizona lotzatuko da. Eta joango naiz denbora garrenean, eta emango dio denbora gauzak egiteko. Eta alako batean, gelditu zen, esarita gure Mari. Itxaroten denbora egiten etxera heldu orduko, eta alako batean non ikusten duen mirua, txito guztiak
bata bestearen atzean errosarioa bezala, zintzilik ebazala. Hene bada ikusi zuen erako, espetakulo hura, hantzen joen heldu zen etzen, arrapalada. Arrapalada nire bada, da txito guztiak eran ditu, ezer egin du gure gizona, pa no, dagoela gure Peru. Eta Peru, entze, aurkitu zuen. Atarteko herriaren gainea, jesagita, pentsako. Eta bai ikusi zuen erako zan zuen, Andrea, arrazuen eguzu, nien eskapaz hemen lanak egiteko. Aurrerantzean, da guzen moduan txiko ditugu gauza, segi esan. Zuerrea da, hemengoa, ez da niretzako. Bueno, gutxienez, errekonozimentoa lortu egon bai. Eta horrela, hobeto konpontzen omen dira gure Mali eta gure Peru. Agitolako gauzetan, bate batzutan demostratu beharrik duten. Peru eta Malien historia. Peru eta Malien historia itxiko dugu apur bat, gaundain albo bat erautxiko ditut nire musika tresnok, opiniote txoriok, eta pasatuko gara alde honetan. Erako zaituzte, arratiara. Arratia da Bizkaiko eskualetareko bat. Horrela kontatuko dudan historiotxoa, arratian batutakoa da. Arratia Gorbeia aldeko ipuinen artean batutakoa. Nik modunak bilu. Txealdeko ere zaharronek dio, garrin batean, ikuskiatik eta gia, elkarrekin bizizela. Gaur egun, esatzen ditun zenarren azten antzera. Hortzian eskegita. Eta lur, eben alazela. Begilea guazen. Abesteri, arroa. Eta lako bat ere guztiari, berba egite, hitz egitea lurra pizzaio. Eta ez du barrokeria zerba egin, eta badan jozo. Katxarin? Katxarin, guzki, ez dakit. Guzkia katxarin bada, edo jarria katxarin bada, guzkia beretzu izango da, ez? Hemen badago, historia honetan, gauza arraro bat dago. Euskal mitologian badakizue, igarria, eguzkia eta lurra denak dira eleak. Eguzkia mandrea, igarria mandrea eta ama lurra, bai? Bai, ez dakiz egetik historia honetan, igual ipuingo kontalaria behar zuelako konflikto hori, sexuen arteko konflikto hori, bada agresioan, erderatik hartzen duguna Lorenzo, ez? Solo le llaman Lorenzo y a la luna Catalina. Suposatzen dut hortik etorriko. Bueno, kontua hori da. Lorenzo, hitz egin zuela. Eta egin zu. Katxarin, ikusten dunan Katalin, badakizue, ikan, hitz egiten duela bai, eskaldono. Eskazua komplikatzeko gehiago historia, ikan egiten dabe. Ikusten dunan Katxarin, ikusten dunan lurra, ze dotore eta enter dagoen. Ikusten ditunan orko uretorriak. Ikusten ditunan orko basoa. Orko edertasuna. Bizitza dario gure lurri. Jakin esan, Katxarin,
hor ikusten dunan edertasun guzti hori neuri esker daba. Neu lurrari ematen diodan berotasunari esker. Hori entzune banerako, goitik bera begiratu dutzen gure eguzkiari. Eta badinotza. Baina Lorenzo, idea bakarrik ez duk izango meritu guztia, ez da? Nire gauetako freskurak, goizaldetako inontza, garoak, eta gauetako bakeak zehozetan lagunduko dauba lurra dotore eta eder mantentzen, ez? Gure Lorentzok, arrazoia eman beharrean, zeukan arrazoiaren zatia aitortu beharrean, eskua bere barrenera sartu zuen. Eta esku bete txingar gori atera omen zituen. Eta txingar goriok, txingar da erderaz asko zen, txingar goriok planta, jaurti omen zizkion eguzkiari aurpegira. Eta bekokitik, opotzera joko guztia. Eta kontatzen ari zela sinisten bai dezu, Begiratu ilargi. Begiratu ilargi betedun gau horretan. Zeondino behan zeroska. Etantzi ikusten dira, orbainak. Baina, egia esan, eguzkiaren aurpegiko orbainen edo gerizen azalpena bateko balde pila bat historia ez da. Kultura bakoitzak ikustu dutera batera egiten dituela eta bakutzean bat omen dago. Nire nahi dabak kontatzen hasiko eta ningu dudana da jarraitu. Katzainek, Lorenzo tertzio horretan edo egoera horretan ikusi ebanean, zitzaion bat ere gustatuta, erabaki ebanunean horrela tratatzen eban lagun unkoaren alboan gehiago ez jarraitzen. Eta alde dizuan, Lorenzo gantik aparte. Lorenzo, ikusi erako, katxai basikoala, ez zion alde egiten utzigura izan. Berarekin nahi zuen, bera alboa betekarako. Baina katxai nire zuen egun. Eta ikusi genituen bat abestearen atzea lortzian zehar, egun bat, bi, bost, bost, eta bost, harrapala da, nantzitzeketan arantzaka bat abestearen ederezka. Eta beratzik egin da izan, Katxarin, zeruan. Lorenzo batera begiratu, eta bestera begiratu, ez biperrik ere ulertzen, noratik digutek bandala antrakalera hau ba. Amentzegoan honetan eta. Handik egun batzuetara, agertu zen beste aldetik, gure Katxarin. Lehengotan, notzatu. Bi adartxoan zituen agertu. Egunak pasatu ala, handiago egiten. Gerotan diego. Gerota ederrago, gerota morobia. Ariketa, jargi betea duzen arte. Eta antzik zizuen barrio Lorenzo, bete, erder, eta argitzu. Eta atzetik jarraitu zion, berarekin gure balako, eta burrengo hogeta bederatzi gunetan bere, antzik bat abestearen atzea balziren, ariketa. Eta esaten dute hortik gona, hor da bintzala. Bata gauez, eta beste egunez. Bata gauez, inontzan riola, eta bestea egunez, eroa dariola. Da, gure Katxarin eta Lorenzoren historia edo kontatzen da ditu. Eta Bizkaialdean, Ilargiari be kantatzen diogu. Argizek argietzen den, zeruan duen bakarri, zazpizatxo bat dian ditu, zortzigarren bakarri. Zazpi medikuen karri dauzez, indizen madrietatik, zazpirak berez dauzeigarri.
dutze, izen Parietatik, zortzigarrenak igarri dautze, zatean sartu behin bari. Ariek igarri, nondikagoan peixori, amore minak babitu honen, errain artean sartori. Atarrakoa ikoraztetan, etorri nire gorpura, nire gorpuraz hartu zenia, egongo dozuko gura. Handik ibera batuko zara, gure amaren gortura, anartuko zu, zazpila rosa eskura. Zazpila rosa eskura eta zortzigarrena usura. Inortxo ere, zau ez da izen, nire errua duzula. Eta, denbora aurrera doa, eta saioari be, bukaera eman beharko txago. Eta nire musika tresna arraro hau ekarri ditutena. Zer duzu, ezta? Zagutzen duzu hau modernoa da. Kolorinkorra, plastik gutza. Eta hau adarra, kainabera, argizeria, hau plastikoa. Argizeriaren ordez silikona. Uste duzu. Bueno, lehen eta orain. Eta gure alboka aurrera. Modernitatea. Eta ni beti kontatzen dut, nire ipuinen maitenetarikoa delako. Eta baita ere, lehenengo kontatzen hasi nintzena. Arratiako albokariaren historia. Lehen Arratiako ipun bat kontatu dizuet. Eta hau ere, bilduta dago. Dono nire irakurri dezakezue. Pariseko albokariaren historia. Beraz, nik nire estilora kontatuko dutzuet. Zer gertatu zitzaion gure arratiarrari. Arrati, detzen zioten, ez izenez. Eta arrati bai, baserritarra bai, baina da gizuen. Baserriak ez duela ematen, eta batzuek pluriempleoan ibiltzen dira, eta Euskal Herrian oso tradizional izan da musika lagungarri izatea. Trikitrilariak eta holakoa, ziren bakarrik trikitrizia arrotzera dedikatzen, gaurko musikoen dantzera, ez. Triki arrotzen ebe, baina ere baserria bebiarra egiten ebe. Eta batergitrari zahar batek esaten zituen, eta nola ikasten zen dituzte, gaur egun erretza da, musika ikastea, ez? Penikaseta, errepikatu entzun, Spotify, ez dakit bizar, baina ere nola ikasten zuten doinua. Erromenera joan, zegoen trikitrilariari entzun, eta gero etxera bueltan, ensaiatzen. Etxera bitartean, ez hasteko han entzundako doinua. Alan, ikasten omen zituzten doinu berriak edo asmatuak. Bueno, gure arratiri berako zeuzer gertatu zitzaion. Esaten dute, Gasteizera deitu ziotela. Gasteizen ze jai izango ziren. San Prudentzio gero esate baterako, demago. San Prudentziotan, gure arratiarra, Gasteizera, no? Gasteizera joateko, sasoiaretan, ez dut usteak autorik gongo zan, inguruen hartu zuen bere mando gorri ederra, eta mando gainean, tripititraka, joan zen Gasteizera. Gasteizera duzen eta bere lana bete behar, senda bere lana balboka jotzea. Josituen bere doinua, ez dakit. Zate baterako, fandango bat hemen. Harinari bat bestean. Edo ez dakit izen kale jira joko zituen.
Eta jaietan gertatzen den moduan, hasi egiten dira. Eta bukatu bai. Bukatu zen jaia. Zer estiba kobratuko zuen bere soldatatxua, egiteko lana beti, eta bere mandogorri ederra hartu eta arratira bultatzen ari zen. Mundu gainean. Eta lako baten, konturatu zen, ez ala arratiara etzen, zara napa guztia bajatu, eta Gasteiz inguruko benta batean gelditu zen afaltzen. Bai? Afarosteko kontua, gurean beti izaten dira Romarako eta Berbetarako, eta esaten dute mandazain bat aurkitu zuen. Mandazainak garaiaretan ziren, gaur eguneko kamioneroak edo viajanteak. Mandoekin, zebiltzan mandoekin eta jurdiekin, batera eta bestera, merkantziak ematen. Mandazain hau antze egokitu zen, bentaretan afaltzen. Mandazainaren musikazalea. Esaten dute hau, gaitero bazala. Beraz, gaita jole, esateko, nafarra izan behar ez da. Ez da, lakuntzakoa nortikoa honezen gure gaitero. Eta ziren, musika kontuetan egiten, batak alboak jotzen zuela, beste gaitero jotzen zuela, lakuntza batek bestera darama, eta lako batean badintzen gure lakuntza Bizkaitarro, dultzan edo eskazak, zarete? Nafarroako gaiteroen alboan. Halostu kontu, ez? Halo egin hemen gure, erratiarra bedo egizan. Eta gara dinotzo, eta esaten dio. Begitu, nik ez dakit. Bizkaiko dultzaileroak edo Nafarroako gaiteroak izango dira baina gozapa izango dizut. Munduan den albokariko berenak bizkaitarrak direla. Eta Bizkaiko albokariko berenak arratian daudela. Eta arratiako albokariko berenak neu naizen. Albokariko berenak munduko albokariko berenak hori esateak esan, demostratuko zenduke. Ari, desafioa. Bitxu, inotzarratiarraken mandazainari, lakuntzarrari. Hain albokari honaz, nik Pariseko kalerik luzea ere, putara alboka jotzen pasatuko nuke. Eta ni hori ikustearen, Parisera joan nintzateke. Zer jokatzen dugu? Jokoa. Denez ez jokatu zuten. Mandoa da. Erratiaren mandoa, mandazainaren mandoaren kontra. Eta berro gunean, zuen. Eta erratiaren eta bere bidei eta joan beharrean, ikusi egin ditu horiak. Mando bainatan, mando baten gainean, eta Pariserako. Ez dakik Gasteizetik Parisera mando gainean zenbatak gatzen ere. Induzo frogari inoiz. Ez dira de alta velocidad mandoa. Orduan gazotxo bat ingo dut. Ertzen diren bitartean, badakizue albokak berezitasun badauka. Soinutik aparte ez. Eta da, soinuaren etengabetasuna. Hau da, ni alboka jotzen ari naizenean, zer gertatzen da? Soinua etengabe dago, ez? Noizean behin, arnaz hartu behar da. Bai? Zer lan egiten du albokariak arnaz hartzeko? Nondik hartzen? Bueno, hemen egingo dugu froga. Teknika honeri diseinatzo la respiración circular edo arrezketa borobila. Hau da, arnaz hartzen ari naizen bitartean, putz egin behar dut. Eta putz egiten ari naizen bitartean, ezin diot arnaz hartzeari utzi. Erreza da, ez? Zuek egiten duzue? Egin froga. Erreza, Hemen egingo dugu froga. Ia, ateratzen. Ni,
Txarto baterako. Bueno, txarto egiten badot, garbi egongo da txarto egin dut. Txarto baterako hausia gertatuko darako. Ikusten duzu, ez? Txaukendu behar diotura, segurpilio dago. Ez tarri apur bate. Ai, jontu seguzu. Bueno, beraz, nik, ondo egiten badut, hemen burbuiak atera behar dira etengabe, zuek aspertu arte. Eta ezin du, etetzen badira guda duzan txarto egin dudalarik eta. Zuek esan bast, nik. Bueno, hausi izango Haizera, albokaren misterioa, albokaren mitoa. Beraz, dagoeneko nik uste dut helduko zirela Parisera. Bai, heldu ziren Parisera. Eta Parisera heldu ziren erako, balengo paristarrari galdetu menzioten, jauna, zein da herri honetako kalerik luzeena? Eta gure paristarrako, la. Hortxe, ez daukazuena, hori da kalerik luzeena. Eta zenbat denbora behar da kale hori alde batetik bestera zeharkatzeko? Nego da, ni behin alegindu nintzen. Eta egun guztia behar izan nuen. Goizean hasi eta iluntzeraino. Orduntze konturatu zan bai. Gure arratiarra, Beñola, han. Agazteizko benta aretan, botatako ahokadaren neurria. Ikusi dugunaren ostean, ezinezkoa da, ezta? Arnatzan eta puntze egiten egun guztia egotea. Ez da egite ezinezkoa den, edo. Bertan, apostua bertan bera iztekotan egon zen, baina, albotik, animatu eban lakuntzarrak egiten, Pariseraino etorri gara eta alegindu garik ez gara joango, ez da gitzien, ez ba, bueno, galtzen duela, erosten denak irabazten duela, eguna ondo pasatuko dugu, soilua joten. Gainera, ni gateroa bat naz eta panderoarekin lagunduko dizuta albotu. Eta, goizean goita zitzen txutxiren, albokaren lehen doinua. Albokaren lehen doinua Pariseko kalean. Eta jota. Eta gantxe joan omentzen goiz guztia, alboka doinuetan. Zuntzak, eguerdia dakar. Eta eguerdian orain dino Pariseko kalean. Entzun egiten ziren bai, albokariaren doinua. Arratzaldea beldu omentzen. Eta arratzaldeak iluntzea eta ondino, albokaria, alboka jotzen. Halaxe konturatu izan gure lakuntzarra, apostua galtzen zuela. Eta gure arratiarrak apostua erabazten ziola. Eta broma bat egin guran edo hurbildu eta zera esan omen zion. Lasaitu adimutil, irabazi duzu eta une aretan. Zurra estali bromak modua. Imaginatu, albokariari zurra tapaten badeuzo. Zaten dute, une aretan arnaz hartzera zijoan unean, eman suspentsuan harrapatu eta sustoarekin mandotik erori omen zen, gure arratiarra. Mandotik erori. Eta bertan bizitza galdu. Hantxe, Pariseko kalean hil zen gure arratiako albokaria. Postu erabazi bai, behar bizitza galdu ere bai. Eta ordutik gora, belaunaldi kantatu dira arratiako albokariaren kopla. Nik historia daki. Baina koplariek, kopla hauek kantatu dituzte. Era honetan.
Goizean Parisen, gauean Parisen, Parisko kaleen luzea, hauze kale hau pasapaneko bateko mandoan eurea. Goizean Parisen, Parisko kaleen luzea, hauze kale hau pasapaeko bateko mandoan eurea. Laro, lanerido, lanerido, laneralo, lanerido, laneralo. Zerbipaketan dago kaioten, zerbileguak kokarian, zerbileguak pintaban ikarrak, pietera mando jabea. Zerbipaketan dago kaioten, zerbileguak kokarian, zerbileguak pintaban ikarrak, pietera mando jabea. Laro, lanerido, lanerido, Ingaren lanerido, pintan perira de ranton. Eta denboratxoa joan jasku, teki zenba denbora dara beina. Baina, bueno, txer, ondo? Ulertu da? Bai? Apurbe bakarri? Zelako, tristure zelako. Ni MJ-ak eta apurbe bakarrik ulertzeko. Bueno, hauxe izan da gaurko saioaren. Saiorako ekarri ditudan historiak zerrik ondo ulertu behar dira. Baina, bukatzeko formula bat. Beiz, da? Dakizu zein da formula, zelan dino formula. Eta hau? Kalabazan? Edo ez bazan? Sardadilla? Kalabazan. Eta irten dadillela bilar, no? Lixeko plazan, oso bueno, laguntza, Alabazan, edo ez bazan, Sardadilla, no? Kalabazan, irten dadilla bilar, no? Orkiziko plazan. Venga, da nogia, txalo batzuk mesedez, eta eskuok eta kipagaitu zibitzen. Alabazan, edo ez bazan, Sardadilla, Kalabazan, irten dadilla bilar, orkiziko plazan. Alabazan, Sardadilla, irten dadilla bilar, orkiziko plazan. Sardadilla, Kalabazan, irten dadilla bilar, zuen bihotzetako plazan. Eskerrik asko. Ikusteko aukerarik daukagu.